Bai matematikan, bai ingenieritzan nola adierazten ditugu zenbaki handiak? Nik esaten badizuet adibidez, 5 × 10⁻². Hori ikusten duzu oso zenbaki handia dela, Baina adierazpen horretan ze zenbaki dira garrantzitsuak. Alde batetik, 5, ez ba? Kantitatea hori, eta bestetik esponentea, ez ba? 12. 12 horrek eragin behar du 0 pila bat izatea zenbakiak. Eta zenbaki txikiekin berdin, ez ba? Baldin badaukagu 0,0007, hori adierazten dugu 7 × 10⁻². Edota esaten badizuet 7 × 10⁻⁻15. Hori oso zenbaki txikia bezala ikusten dugu, ez? Baina berriz ere adierazpen horretan zenbaki garrantzitsuak dira 7, kopurua hori, eta -15, ez da? Bi zenbaki txiki adierazteko, positiboak edo negatiboak baldin badira, adierazteko edo zenbaki handiak edo zenbaki txikiak. Orduan, ideia horrekin jarraitu behar dugu sistema bitarran zenbaki handiak eta txikiak kodifikatzen. Esan bezala, horrelaxeko zenbaki esponentzial batean, ideia izan behar da gordetzea zenbaki garrantzitsuenak. Alde batetik, hemen daukaguna, mantisa esaten zaiona, eta bestetik esponentea. Zenbaki hau sistema hamarrekoa da. Gu sistema bitarrean oinarria 2 izan behar dugu, baina funtzionamendua berdina izan behar da. Mantisa bat, oinarri bat 2 izan behar dela, eta esponente bat adierazteko zenbaki handiak edo zenbaki txikiak. Orduan, ideia honekin gorde behar dugu mantisaren zenbakia, oinarria ez, baina esponentea bai. Irizpide hau hartu behar dugu koma mugikorra metodo honetan. 32 bit erabili behar dugu, horrelaxeko zenbaki esponentzial bitar bat gordetzeko. 32 bit horietatik erabili behar ditugu 23 mantisarentzat. Hemen izan behar dugun kopuru horrentzat. Esponentearentzat izan behar ditugu 8 bit. Eta zenbakiaren zeinuarentzat nahiko izan behar da bit bat. Osotora 32 bit adierazteko zenbaki bitar bat esponentzial bezala. Mantisa eta esponentearekin. Hau ere, hoberena adibide batekin ikustea izan behar da. Pasatu dezagun zenbaki hau koma mugikor metodo ontara, irizpide ontara. 5.777 zenbakia. Hasi gaitezen, ikusi ditzagun urrats guztiak. Zenbaki hau positiboa da. Beraz, zeinuaren bita, hemengo lehenbiziko hori, izan behar da positiboa, beraz, 0 bat izan behar dugu. Urrengo urratsa izan behar da zenbaki horren kopurua hartu, zenbaki natural bat bezala hartu, eta bitarrera pasatu. Kasu honetan, hausi izango zen zenbaki bitarra. Urrengo urratsa izan behar da, zenbaki hauntan daukagun koma, dagoela hemen, badakizue, jarri behar dugu lehen bataren, zenbaki honen lehen bataren atzetik. Beraz, zenbat pauso egin beharko ditugu. Kasu honetan, adibide honetan, 12 pauso egin beharko ditu koma horrek onutza elegatzeko. Horrela, ideia horrekin, zenbaki hau adieraz dezakegu esponentzialki horrelaxe. 1, zenbaki guzti hau, bider, oinarria, bider, 12. 12 pauso egin ditugulako komarekin. Badukagu gure zenbakia, hemen bitarra, eta hemen esponentziala bezala. Hemen ja ikusten duzue esponentea eta mantisak non aurkitu ditzakegu. Urrengo urratsa, mantisa, hemen jarri behar dugun zenbakia, ez da izan behar hau dena. Lehen bata hartu dugunez koma geratzeko, koma gelditzeko, hori irizpide bezala hartu dezakegu, orduen badakigu bat hori beti egon behar dela hor, eta egin behar duguna da, mantisa hartu komaren atzetik dagoen zenbakia. Ahaztu gabe, bat dagoela komaren aurretik. Baina mantisa bezala kodifikatzeko sistema honetan hartu behar dugu komaren atzetik dagoen zenbaki guzti hau. Hori pasatuko genuke onutza. Eta azkenik esponentea geratzen zaigu. Esponentea 12 zen. Eta 12 zenbaki hori kodifikatu beharko dugu 8 biteko multzo honetan. Hemen beste irizpide berri bat hartu behar dugu kontuan. 12 kodifikatu beharrean zuzenean, hemen, bitar bezala, bitar zenbaki bat bezala, egin behar duguna da, hau. Zenbaki horri, esponenteari, gehitu behar diogu, beti irizpide bezala, 127. Bale? Horrela, honen ideia da, gaudenean zenbaki txikiak irudikatzen, 12 beharrean izango balit -12, irizpide honekin bihurtzen dugu positibo, zenbaki natural batean, eta hori kodifikatu dezakegu errax, zenbaki bitar bat bezala. Hori da ideia. Kasu honetan 12 positiboa da esponentea. Hala ere, gehi 127 egiten dugu, ematen digu 139 eta zenbaki hau da kodifikatzen duguna esponentean hor jartzeko. Kasu honetan hauxe izango zen, eta pasatuko zen 8 biteko multzo horretara koma mugikorreko adierazpen honetan. Hementxe dugu zenbaki hau.
5.777 zenbaki hori koma mugikorreko irizpidean kodifikatuta 32 bit hauekin irudikatzen da. Zenbaki positiboa, esponentea 12 gehi 127 egin da, ingelesez excess 127 izaten da, eta hemen mantisa, ahaztu gabe mantisa honetan hemengo bata ez dugula jarri, baina hor egon behar dela. Koma mugikorra irizpidearekin sakontzen jarraitzeko, gure ulermena, beste adibide bat egin behar dugu, baina kasu honetan, koma mugikorran demandako zenbaki bat pasatu behar dugu bere balio amartarrera. Demagun zenbaki hau ematen digutela, 32 bit hauek esaten digute koma mugikorran daudela eta kalkulatu behar dugu bere balio amartarra. Goazen ba. Lehendabiziko bita bat denez, zenbakiaren zeinua izan behar da negatiboa. Mantisa zenbaki hau daukagu, hauxe. Baina gogoratzazue, onutza sartu aurretik hemengo lehendabiziko bata kendu dugula. Beraz, zenbaki mantisa zehatza izan behar da, bat koma hemen daukagun zenbakia, hemen ikusten dugun bezala. Goazen horren esponentearekin, jakiteko koma hori zenbat mugitu beharko den. Onutza aldera edo bestaldera, ez dakigu, zenbaki handi bat edo txikia izateko. Esponentea, kasu honetan, da zenbaki hau, bat, 0, 0, bat, 0, 0, 0, bat. Bere balio naturala 155. Baina zenbaki hau onutza sartu horretik 127 batu diogu. Beraz, benetako esponentea da 155-ken 127. Berdin, 18. Esponentea da 18. Mantisa da hau, eta orain montatu dezakegu gure zenbaki esponentziala. Hau izango zen, bat koma hori dena, bider bi oinarria, sistema bitarran, bida oinarria, ber 18. Hau da, zenbaki handi bat gabiltza irudikatzen. Koma hori, mugitzen baldin badugu 18 salto, zenbaki bitarrau izan behar dugu. Eta hau bai, hau bihurtzen baldin badugu amartarrera, zenbaki kozkorrau daukagu. Minus, negatiboa delako, 907.688 zenbakia. Beste adibide bat. Hemetxe daukagu, koma mugikorran zenbaki bat eman da. Begiratzazue, zenbat 0 ez ba? Mantisa da dana 0. 0 izango da, ez? Gogoratzazue, mantisa hau dela bat koma 0. Bat beti egon behar dela. Naiz eta guk ez sartu hemen. Esponentea bat eta bestenekoak 0. Zenbakia positibo. Bueno, aztu dezagun ikusten ari garena, eta hasi gaitezen prozesuarekin. Zenbaki hau, lehendabiziko bita positiboa izan behar da, 0 delako. Vale. Esponentea, hemen daukagun zenbakia, bitarrera pasatu da, eta da 128. Bi berzortzi, 128. Baina onutza sartzeko 127 batu diogunez, esponentea da 128-ken 127, da bat bakarrik. Bazen mantisarekin. Mantiska sara da dena 0. Baina benetazko mantisa da bat koma hemen daukaguna. Hau da, bat koma 0. Orduen, zenbaki esponentziala da bat koma 0. Mantisa hori. Bider bi ber esponentea da bat 0. Eta zenbaki hau zer da? Bi zenbaki dezimala. Bi zenbaki amartarra. Azken adibide bat egin behar dugu. Zenbaki koma mugikorra hau eman da. Bueno, mantisa bat, esponente bat, zenbaki negatiba. Zeinua bat denez bit hori negatiba. Vale. Esponentea bat 000 bat. Pasatzen badegu bere balio amartarrera 129. Kendu beharko diogu 127, beraz esponente erreala, esponente benetazkoa da bi. Mantisa, bat 0 bat. Baina, lehendabiziko bata jarrita. Bat koma, bat 0 bat. Hau da benetazko mantisa. Zenbaki osoa, esponente bezala, minus bat koma, bat 0 bat, bider bi oinarria, ber bi, esponente hori. Koma mugitzen baldin badegu, bi ontza, daukagu minus bat 0, bat. Eta hau zer da, minus 6,5 zenbaki amartarra. Kasu honetan ez gabiltza zenbaki handiak edo txikiak irudikatzen, baina ikusi dezakezu edo zein zenbakia adierazten dezakegula koma mugikorran ere.